batean, ikastolen sorrera kontatzen duen ipuin bada, edo garai hortan kokatutakoa, Andere, Amona Andere, Elbira Zipiltearen ispilu da nolabait, ipuñoletan fikzionatu da, pertsonaia, baina, bueno, agertzen da Fermin Kalbeton kaleko 26a, daude referentzia batzuk, ba, Elbirari, berari, ez, begira eginak, eta ikusten da nola erbestetik itzuliko diran, bueno, Saratik, itzuliko dira Donostiara, Donostia frankismo betean dago, aurrek ez dute gerra gogoratzen, baina gerra ondorenarekin topo egingo dute, eta berriro eta modu klandestinoan ba, ikastola hori martxan jarriko dute, eta hor biziko dituzte ba, beraien abenturak.